Hendaiako zubian kurutzatu dute elgar. Eneritz, erosketen egitera doa Gipuzkoara. Joanes, Bizkarreko zakuarekin egun pasa lapur dira. Eneritz hasita hiruna bertso 10 tipian. Lau Malboro kartutxa, sartuak saskira, sartuak saskira. Rikar 12 litro, Joanez urrutira. Eta zu Joanes zoaz, oraintxe mendira, nik asmo bera daukat treina hartuz tira. Larrun tontorrean gu ikusiko gira. Larrun tontorrean gu ikusiko gira. Ziek ertzotzen zide kartusa merkekin, nahiz diferentzia badela nik jakin. Laguneko trenekin enuk ebilten fin, ni endaiara nua hun hartu behar fin. Entrenatzera bertsoz sustraita metxekin. Entrenatzera bertsoz sustraita metxekin. Beraz bertsolari da gure mutikoa, Siberutarrez mintzo oso tipikoa. Naizta nerekin egun zaren kritikoa, karta postal gorrita, xuri politoa. Ere mangout etxera Euskal Herrikoa. Ere mangout etxera Euskal Herrikoa. Sibeotak edo ez dio asola, han ez da entrenatzen hobekin nihola. Ahatze zigarretak, ahatze alkola, ez gia egonen mintzo biak heben hola. Laizter izanen beita, ertzainen kontrola. Laizter izanen beita, ertzainen kontrola. Poliziak ez daude mugatik aparte, zuk trikotan daukazu jarria jotake. Nik Rikar txapelakin badut aski arte, eta ni bezalazu onera jintzaite. Ni ikusita beti pasten uzten naute. Ni ikusita beti pasten uzten naute.
Ebe ez dia izaten denek ilan berdin, denek ilan berdin. Guano ez dia bena, laister behar diezin, ta kontrola delarik emaiten beitumin, ni oai harat nua enezaki haikin. Askiden boa galdu dut eben hirekin. Askiden boa galdu dut eben hirekin. Mikel.